Bueno, hasingo gara, bale? Egun ondan hori, eta ongietorriak ezoiko osoko bilkura honetara, gaizarrenari jarraituz, lehenengo puntua, 2018ko urriaren 26an, egindako bilaren akta onartzea alabadokio. Danok ados gabe? Hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. Bigarren puntura joko dugu. Baldintza teknikoen agiriak eta administrazio baldintza partikularrak onartzea, Aztepe, Dudea eta Bainerako hondakinuren araztegietako zerbitzuak ustiatzeko, konserbatzeko eta mantentzeko. Baita lehen saneamendu sarerako ere. Hau iraunkortasun eta zerbitzu batzordetik pasatu zen, hau batez onartu zen, inor zer esatekorik, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen da. Hirugarren puntura joko dugu, urriaren 30ko 158 zenbakidun alkate dekretua berrestea kontratua luzatzeko hain zuzen ere, hiri hondakin solidoen garbitu, batu eta tratamendu instalazioera garraiatzeko, estolda sarera garbitzeko eta desinfekzio insektu eta ratoi hilketarako. Hau ere iraunkortasun eta zerbitzu batzordetik pasatu zen, hau batez onartu zen, inosuz esatekorik. Zuria da itxezaskun. Bai, guk baiezkoa bozkatuko dugu, baina bakarrik komentatzea, badakigula zerbitzuaren prezioan jaitsiera bat egondala, ez da, makinariaren amortizazioa dela eta, espero dugula prezio jaitsiera horrek, langileen lan baldintzetan ez eragitea, eta, gauzak oinarte egondire moduen mantentzea. Besterik ez. Eskerrik asko izaskun hori holanda, azkenien ez dana ordaintzen da makinek dekon amortizazioa kontratu barruan. Langileen baldintzak berberak izango dira. Eskerrik asko. Orduen hau batez onartuko dugu. Laugarren puntura joko dugu. Amorebita Etxanoko udalaren kirol instalazioen kudeaketa zerbitzua prozedura irekiaren bidez kontratatzeko baldintza administratibo eta teknikoak, amets erakunde autonomaren proposamena onartzea. Kontratu hau aspalditik ametsen ari dira lantzen, eta azkenean udal batzaga honetara etorri da, inork zer esatekorik, bai, itxaso lehenengo eta bera, bale? Itxaso. Alde batetik, benetan eskertzen duguna da, egindan esfortzua plegu hau moduenetan etateko, batez ere langileen lan baldintzak asko hobetzen direlako. Egia esan, aurreko guk bilera ukiken dunean hasten ditu ginen, baina alde bozkatuko dugu, honen alde bozkatuko dugu. Ikusten dugulako, hori benetan oso importantea dela. Eta ikusten dugulako, edo pentsetan dugulako, lan baldintza horiek ere, zerbitzuen beran, erreflejo batekiko dutelako, ez da, hobekuntza hori. Baina bestaldetik badaukagu beste refleksio txiki bat ere. Ze, azkenien hemen pasetan dana da, plegu honek, eroaten duela, aurtengo aurrekontuaren 100%. Horregaitik, pasatu izan behar gendun, beste bileratik udaletik, ez da. Orduan gure refleksioa da, azkenien plegu guztiak, ja montante honetakoak zornotzan daukane, gurutezan bertoko populazioan aldetik, eta guzti hori kontutan hartute, pentsetan dugu plegu guzti horiek montanteak handiak izango direla. Eta azkenien plegu guztiak pasatu behar badira gero, bestetik, erakunde autonomoaren izaera hori ere, ez dakigu apur bat hor gelditzen dela, ez da? Eta pentsaten dugu, municipalizatu beharko zala amets zerbitzue. Azkenien olako volumenak daukatelako. Alde batetik, erakunde autonomoak eta egonkortasun finantzieroen legea eta kontu epaitegiek ere, ikusten gabizelako beste leku batzutan ere municipalizatzen da bizelako zerbitzu guzti horiek. Eta hori bai daukagu hor gure proposamen moduen edo. Eskerrik asko itxaso bat egiten dut zuk azaldutatakoaz, eta desde luego ados nago reflexioa hori egin behar dela, eta agian zuk planteatzen duzun bueltaratze hori gauzatu beharko dela etorkizunean. Eskerrik asko. Abel? Bai, gube bai municipalizazioaren aldekoa gara, hasieratik saldu dugu hori eta uste dut inork ez duela sorpresa handirik hartuko, azpi kontratazioen alde egingo ez dugula
esaten baldin badot, ezta. Guk ere defendatzen dugu udal zerbitzuak udalak zuzenean kudeatu eta kontratatu behar dituela, eta holan adierazi dugu azken 3 urte terdi hauetan, ezta. Kirol instalazioena ez da salbuespena. Eta, aipatu behar dugu bai, oindala urte pare bat aurreko baldintza administratiboak beste pliego horiek onartu behar zienean. Onartu aurretik kirol instalazioetako langileekin batzartu egin ginela, hauen lan baldintzak aztertzeko eta hauen proposamenak jasotzeko eta batzortera eramateko. Batzuk jaso genituen eta gehienak gure ustez ez ziren lelokeriak eta garai horretan uste genuen eta holan aipatu genuen ez zutela gastu handiegirik sortuko. Adibidez hauek garai horretan eskatzen zuten igandeetan jaiegunetan kobratzen zen edo kobratzen den plus hori ere kobratzea. Baina, orduen proposamen hauek batzordera eraman, baina bat ere ziguten onartu. Eta orduan kontrako botoa eman genuen. Oraingoan, zorionez gauzak aldatu egin dira, eta orain dela hilabete batzuk, ez dakila zenbat izango ziren, 8-9 hilabete langileek gobernu taldearekin bitartikari lanak egitea eskatu ziguten, eta honetan ere lan baldintzak hobetzeko asmoa zuten. Orduan, aipatu behar dugu, Luciano hasieratik beraiekin esertzeko eta negoziatzeko preste gonzala, hori eskertzekoa da, eta horri esker gaur baldintza tekniko berri hauek dauzkagu. Orduan, horre dilema daukagu, azpi kontratazioekiko jarrera ez daldatu, ikusten dugu bai, oindala 2 urte langileek eskatzen zutena, baino askoz gehiago lortuko dutela baldintza berri hauekin, eta ezin diogu kontrako botorik emon. Lan balditzen hobekuntzari ez diogu kontrako boto emoten, baina kontrako ezin dugu egin azpi kontratazio batekin. Horregatik, batzordean egin genuen bezala, abstenituko gara. Nik aklarazio bat bakarrik egitetik. Udal gobernuak ez du negoziatzen langileekin. Bai, udal langileekin, baina ez azpi kontratako langileekin. Kasu honetan, udal gobernuak egin deuena da albidetu, bakizu hor kontratuan prorroga bat egoan, eta albidetu prorroga hori aurrera ez eramatea, eta enpresa eta langileen arteko lortu duten akordio hori pliego berritan sartzea. Nik uste dut matizak importantea direla, batipat, bakizu zer gertatzen den gero, jenteak uste dugu era batera dela, ez da, eta gero beti egoten diez moskeoak eta olako gauzak, bale? Argitut eta barkatu gaizki adirazi badut hori. Ez, argitzait bakarrik, Abel. Boskatu ingo dugu orduan. Zuke galdetu behar duzu aizbea, alde, kontra edo abstentzioa. Bai, aldeko botoak. Esesko botoak. Abstentzioak. Bosgarren puntura joko dugu, bosgarren puntua, 2018ko 1.372 zenbaki du alkatearen dekretua berrestea, ordain sarien igoera. Hemen 3 puntu jarraian daude, pertsonal batzordetik pasatu zirela, itxaso igual emuizu azalpen txiki bat 3ekin eta... Egunon, bai. 5., 6. eta 7. puntuak erlazionatuta dagoenez batera azalduko dutaz, bai. Langileria batzordean azaldu eta berrestu zan moduan, dekretu hauen bidez, 2018 urteko estatuko aurrekontu orokorretan esartzen diren soldata igoerak udalean eta amets erakunde autonomoan aplikatzen dira. Lege horrek 2018ko urtarrietik ekainera 1,5ko igoera horrek ikusten du eta uztailetik aurrera 0,25ko gehiagoko igoera, da 1,75ko igoera. Honen ondorioz, Moretatxanoko langileen soldata igotzen da. Alde batetik, alkatearen dekretua daukagu, udal langileen igoera onartuz, eta bestetik, ametxe erakunde autonomoaren presidentearen dekretuak, ametxeko langileen igoerak onartuz. Guztira udalean, 310.872,0 euroko igoera dago, eta ametxe erakunde autonomoan 68.992,25 euroko igoera. Eskerrik asko itxaso, inork zuzer esatekorik, bai Urko. Bai, egunon,
gure postura noski aldekoa dela, ez da? Baina horra aipatu behar dugu alde batetik, eta ez bakarrik udaletxe honi dagokionez, baizik eta orokorren ordua sala. Hau da, kalkuloak egiten baditugu 7 urte segun dira udal langileak erosa ahalmena galtzen. Alde batetik, soldata murrizpen bategaitik eta gero bestetik soldati izozketa bategaitik. Hor, azkenean langileria publikoak egonkortasun legea dela eta eurek pairatu zuten, ez da? Hau da, esan egon aurrekontu orokorretan beste motatako murrizpenik. Bueno, murrizketak egon ziren, baina, azken finean hezkuntzan, gizarte larrialdietarako gauzetan, hau da, azkenan hor egon ziren murrizketak. Orduan, honek zer ekarri du? Azkenean, oraindik ere, langile publikoek ez berreskuratzea galdutako erosa ahalmena, 7 urtetan zehar galdutako erosa ahalmena. Zentzu honetan hausnarketa bat, ikusi beharko genuke ez bakarrik udaletxe mailan daukagun margena, baizik eta autonomia erkidego mailan daukagun margena, ze hori erabakitzen ere ziguten utzi. Orduan, ez dakigu benetan autonomia erkidegoak garan, ala autonomia eztabaidagarri duen erkidegoak ote garen. Hor, ja, aipatu beharko genuke. Berez, hemendik eman nahi duguna da gure eskerrik beroenak eta zintzuenak langilei. Naiz eta erosa ahalmena galdu euren zerbitzuak eman dituzte, ez bairik gabe. Eta hori ere, hor jarri behar da. Askotan ematen du dena dirua dela. Azkenean profesionaltasuna ere egonda naiz eta erosa ahalmena galdu urte hauetan zehar. Eskerrik asko. Eskerrik asko Urko besterik. Orduen hau batez onartuko dugu 5. puntua. 6. puntura joko dut. Amets erakunde autonomare, ez baina irakurren beharko dut. Bozkatuen beharko da, ez da? 6. puntua. Amets erakunde autonomaren 2018ko 200 eta 87 zenbakidun presidenteen dekretua berrestea. Hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. 7. puntua. Amets erakunde autonomaren 2018ko 200 eta 88 zenbakidu presidenteen dekretu berrestea. Ordainsarien igoerari dagozkion atzerapenak ordaintzea. Hau batez onartzen dugu? 8. puntua joko dugu. Egoitza elektronikoa arautzeko ordenantza hasiera batean onartzea. Hau pertsonalako batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, itxaso azalpen txiki bat. Bai. Informazioen teknologia berria gero eta hedatuago daude bizitzako eremu guztietan, eta hori horrela beharrezkoa da administrazio elektronikoa hiritarrei hurbiltzea. Gestioak errazako egin ditzaten eta udal bulegoetan agertu beharrik gabe. Gure ardura, udalaren ardura da, herritarren eta administrazio orokorraren artean dagoen hesio hori murriztea. Beraz, ordenantza honen helburua da, Amoreta Etxanoko udaleko administrazio elektronikoaren zerbait alderdia arautzea. Ordenantza oso tekniko bat da, baina jakin dezazuen hurrengo atalak arautzen dira. Amoreta Etxanoko udalaren egoitza elektronikoa sortzea eta funtzionamentua arautzea, identifikazio elektronikoko sistemak definitzea, Amoreta Etxano udalaren erregistro elektronikoa sortzea eta funtzionamentoa arautzea, jakinarazpen elektronikoen funtzionamentoa arautzea, eta dokumentu elektronikoen zerbait alderdi definitzea. Langilere batzordean azaldu zen, teknikaren aldetik asko zehatzago eta hobeto, eta hau batez onartu zen. Eskerrik asko, inorzu zer esatekorik, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. 9. puntura joko dugu. 9 eta 10 lotuta doaz, eta aurrekontuekin zer ikusia daukat, baina lehenko 9. puntura joko dugu. Udaleko lanpostuen zerrenda aldatzea. Hau langileriko batzorrean aztertu zen, hau batez onartu zen, itxaso zintzu dira aldaketak? 9. puntuan udaleko lanpostuen zerrenda aldatzen da, eta horren ondorioz 10. puntua datorna da udaleko aurrekontu plantilla aldatzen dela. Beraz, gero ikusiko onartzerakoan, baina azalpena bata bestearekin erlazionatuta dago. Zer aldatzen da udaleko lanpostuen zerrendan? Langileria batzordean azaldu genuen bezala, hurrengo aldaketak proposatzen dira. Lehenengo, ogasuneko teknikararen balorazioa aldatzen da, eta egin den gauza bakarra da, udalean dauden beste administrazio orokorreko teknikarien balorazioa berdintzeko. Uste dugu funtzio berdinen aurrean, balorazio berdina eduki behar dutela, eta horrela diote balorazio enpresak egindako txostenek. Beraz, proposatzen den gauza bakarra da, hori funtzio berdinen aurrean, balorazio berdina aukitza.
Eta gainera, arlo desberdinek behar duten behar izanei erantzuna emanez, urrengo lanpostuak sortzen dira. Herritarren arreta zerbitzurako koordinatzaile lanpostua, administrazio orokorreko teknikari lanpostua, administratibo lanpostua erigintza arloari lotuta, eta gizarte ekintza ongizaterako arduradun lanpostua. Andoni komentatu duen bezala, langileria batzordean azaldu ziren zehaztasunak, valorazioak, kategoriak, euskara perfilak, eta hau batez onartu zen, beraz, eskerrik asko da hori. Eskerrik asko itxaso, inor zer esatekorik, hau batez onartuko dugu. Hau batez onartzen da. 10. puntua, Moritetxanoko udaleko aurrekontuko plantilla onartzea, hau batez onartzen da. Hau batez onartzen dugu. 11. puntura joko dugu, hasiera batean onartzea 2019 urterako Moritetxanoko udalaren aurrekontu orokorra. Iker, zurea daitza. Egunon. Gaur, Nazaroako 2019 aurrekontua dakagu eta alabokio onartua izan daiten. Aurrekontu proiektu honek udala eta amets hartzen ditu bere barnean. Diru kopuruek honek direnik. Udalak 27.613.000 euro, 646 euro eta 29 zentimo. Eta ametxekoa 6.951.385 euro. Honek suposatzen dau, bateratuta aurrekontu osoa 28.995.001 euro eta 29 zentimokoa dela. Aurtengo 2018ko aurrekontu egazea alderatu ezkero, igoera 7,54koa da eunekoetan. Eta dirutan euroetan 2.025.998 eurokoa. Igoera hau diru sarreren ikuspuntutik aztertuko bagendu, berau azaltzen da beniturri nagusiek honei dire. Udalkutsaren igoera suposatzen dau 151,1, udalak sortutako beste diturri batzuk bere iturrietatik sortzen dauz 52,89 eunekoetan. Eta udalkutxe estan beste transferentzi batzuk, beste erakunde batzuetatik jasotako diru laguntzak azalduko ereuki egoeraren 5,80. Aurrekontu proposamena kontu hartzaileak aztertu egin dau eta bere aldeko txostena jasota dago espedientean. Bertan zehatzen da udalak 4.300.000 euro inguruko finantzak eta almena daukala eta hortaz egonkortasuna bermatuta daukala. Foru Aldundiak ezarritako aurrekontu eta helburuak bete egiten ditu. Aurreko ekitaldietarako hildo nagusia kontuan izan da eta gerora begira gizarte kohesio eta lurralde oreka funtsezko helburuak dira. Enplegua sortzeko politikei bere biziko garrantzia emon jake, bai lanik ez daukenei zuzenean laguntzeko eta bai gure herriko sektore ekonomiko desberdina sustatzeko, bere biziki merkataritza herriko dendak esan digu. Plan orokorraren bidez herriaren plangintza barria aurrera ardatz nagusitan izango da aurreko aurrekontuetan gertatu izan danlez. Lurralde oreka izpeide izan dugu eta hilde horretan Legarrebin, Ogenbarrena, Nastepen, Dudeako, San Miguelen, Larran eta San Antonio besteak beste inbertsioak egingo dira. Kultura ekipamendui dagokienean, datorren urtean musika eskolaren eraikin barria amaitu egingo da eta berau herriko musikari barrien ezigune izango da. Kiroletan inbertsio garrantzitsuak egingo dira Ganeko umeen igerilekuan, berau erabarritzeko, eta Urgoso kiroldegiaren proiektu onartu eta eraikuntza hasiko da. Gizarte ekipamentuetan azkenik, aurreko urteetan hasitako Nafarroa zentruaren eraberritze eta egokitze lanak jarraipena izango dabe. Aurreko urtean, herritaren arreta zerbitzua garatu eta zabaldu zen. Eta udal administrazioa herritarrei aurreratzeko tresna barria jarriko jaki ez orain eskuragarri. Gaur onartutako sede elektronikoa akaso. Eta zelan ez, hirigintzan hainbeste eta hainbeste denboran jorratzen ari zarien proiektua eta berton bez errezana emun dauena aurrekoetan. Larrara irisgarritasuna hobetzeko bidegorria. Bidegorriak eta bizikletan agotan hartuta, honek herrian seguruago eta lasaiago ibilteko
helmuga duen plan ziklabea be egikarituko da. Zorrontzan enbesteko lan egiten daben alkartei bezelan ez laguntzak mantendu egingo jakez. Aurrekontu hau egiteko garaian izan dugun barrikuntza nagusia herritarre parte hartzeko deialdi izan da, eta hori dela eta eskerri beroena parte hartu eben guztiei izan eban harrera onagatik. Onon ondorio lez proposatutako aurrekontuan barneratu dira onoko proiektu honek. Dudeako San Migueleko eskolak barriztea, Larran jolasparke barri bat egitea, Arraibiondon jolasparkea, ikasgela barri bat egokitzea, eta Izerangoko parkean argia ipintzea. Udaleko batzordeetako prozesuak aurreko urteetako eskema eta egutegi bera edo antzekoa jarraitu da. Ogasun batzordearen lana urriaren 24an hasi zen, eta denbora honetan esango nuke batzorde guztia batu direla aurrekontua osatzeko garaian. Kasu batzuetan, beraien diktamena beharrezkoa azalako, eta beste batzuetan egondako proposamenak azaldu eta lantzeko. Amaitzaldera, parte hartu daben edo eta dozuen guztion lana, eta prestutasuna eskertu gura neukez, bai udalangile, politikari eta lehen baipatuiko herritar guztiei. Hainbeste dei, mei eta niretatu eskairi hainondo zundetzien gotzoneri eta maiari eskerri beroenak, eta zelan ez denpora honetan bidelagun izan doan Kristinari. Hortaz, hau da datorren urterako Ogasun batzordeko presidente lez aurkezten dutzudan aurrekontua, alan badagokio onartua izan daiten. Eskerrik asko Iker, suposatzen dut baten batezo zer esan beharko dula, Furko zurea deitza. Bai, egunon, lehenik eta behin eskerrik asko udaletxeko langile eta teknikari guztiei, egindako lanagaitik. Hau da, azkenean, urtero esaten dugu gauza bera, baina ez talako beste modu baten. Hau da, eurek egiten dute lan gor hori, hau da, inork ere entzuten ez duen lan hori, lan mutu hori, eta, hau da, eurek gabe ez daukagu aurrekonturik. Eta hori argi esan behar dugu. Orduan, zentzu horretan, lehenik eta behin zorionak eta gero bestetik eskerrik asko. Egindako lanagaitik. Aurtengoan aurrekontu parte hartzaileak izan ditugu lehen aldiz. 275.000 euro inguru izan dira aurrekontu parte hartzaileetarako erabilitako eurokopurua. Eta ez dira urte asko osoko bilkurako gela honetan, azkenean demokrazia parte hartzailea eta antzekoak utopia zirela esaten zigutenik, ez da. Denporak frogatu du azkenean, posible dala. Posible dala, eta azkenean, apustu egin behar dala horrengatik, ez da. Guk zentzu honetan, erronka bat planteatzen diogu EH Bildu moduan etorriko dan udal gobernuari. 275.000 eurokin hasi gara, eta ondo joan da esperientzia hau. Ondorengo aurrekontuetarako inbertsioen 25%. Inbertsio kopuruaren 25%. Hau da, azkenean kopuru hori areagotzea zergaitik, herriari galdetu zaionean herriak erantzun duelako. Herriari galdetu zaionean herriak proposamenak ekarri ditu. Eta proposamen horiek aberastu egin dute egun daukagun aurrekontua. Kide moduan, ados egon gaitezke proposamen batzuekin edo ez. Baina ekarri dituzte. Hau da, herriak erantzuten du. Orduan, hor dago erronka. Inbertsioetarako aurrekontu osoaren gutxienez 25% bideratzea ondorengo aurrekontuetan. Aurrekontu parte hartzailetara. Hori esan da, eskerrak eman behar dizkiogu Eusko Alderdi Jeltzaleari negoziatzeko izan duen prestutasunagaitik. Esan behar dugu, negoziazioak adeikorrak izan direla denbora orotan, eta bai gure berdintasunak eta baita gure desberdintasunak ere agerian geratu direla. Urtero gertatzen dago, orduan ez dut aparteko misteriorik asaltzen. Negoziak eta hauetan, mai gainean jarri genituen memoria historikoaren ikerketari dagokion aurrekontua, eta gure kezka nagusiena, bentsator argitu zan eta lasaitu egin gintuen argiketa horrek, zan diru kopuru hori
labur geratzea, azkenean igual partida salako nahikoa, eta hemen daukaguna, uste baino asko zere larriagoa izatea, ze Zornotzak historia dauka. Eta historia iluna dauka. Eta orduan, gutxienez ez dugu historia konponduko, baina historia horiek ekarri dizkigun, edo historia desberdin horiek ekarri dizkiguten iluntasun horiek gutxienez argituko ditugu, edo argitzea espero dugu memoria historikoaren aurrekontu horrekin, proiektu horrekin. Bestetik, udal musika banda ere aipatu genuen, eta hori ere aurrera doa. Mahai gainean jarri genuen eta aurrera doa. Gero, herrian dauden baliabideekin energia berriztagarrien erabilerari aukerei buruzko azterketa tekniko bat ere planteatu genuen, eta horri ere aurrera doa. Honek zentzu handia dauka eta zerikusi handia dauka bere momentuan duela 6 urte sinatu genuen, edo behintzat osoko bilkura honetan onartu genuen alkateen itunean sartzeko mozio horrekin, hau da, azkenean baliabide berriztagarriak ere sartzen direlako alkateen itun horretan. Momentu honetan, badakigu eskaudela alkateen itunean sartuta, baina, ea bide hori alik eta azkarren egiten dugun ja behintzat sartzeko, 6 urteren ondoren ordua da, aurreko agintaldian onartu zen mozio bat, eta erritmo aldetik, pixkatxo bat askartu beharko nuke erritmo hori. Modu berean, tokiko landaretza konkretu bat zaintzeko eskaria ere egin genuen. Prunus lusitanica izeneko landare bat, lasai aktan geratuko da, Prunus lusitanica dela. Baina, landare hori tokiko landare bat da, eta desagertzeko arriskuan dago. Eta Zornotzak badauka landaretza horren gune bat. Eta hori zaindu behar da. Galtzeko arriskuan baldin badago zaintzeko obligazio hori edo badaukagu. Hori baino lehenago, behar bezalako azterketa biologiko-tekniko bat egin beharko da. Jakiteko, zer lursail hartu behar den, ze baldintzetan, eta gero ondoren ere ze trata eraman beharko zaion. Hau da, ez da bakarrik lursail bat eskuratzea, baizik eta horren aurretik egin beharreko lanak, eta horren ostean egin beharreko lanak ere. Hor zalantzat dauzkagu, jarritako aurrekontua, horretarako jarritako aurrekontua, nahikoa izango ote den ala ez. Hala beste toki batzuetatik kreditu transferentziak egin beharko diren, azkenean honek izan ditzazken exigentzia finanzieroei aurre egiteko. Aisialdirako Zornotzako gune baten berreskuraketa ere eskatu genuen, lortuta. Bi toki hauek ez ditugu aipatuko arrazoi bategaitik. Azkenean, gure herrian tamalez joera espekulatiboak egon dira lursailen inguruan, lursailen salmenta edo salerosketen inguruan. Orduan, hori gobernu taldeak badaki zeintzu dien lursail horiek, EH Bilduk ere, eta nahiago dugu momentuz lursail horien berri ez ematea. Gutxienez, operazioa bukatuta egon arte. Eta ez sartzeko alde batetik. Ez da, lur espekulazioaren bidezko prezio hasiera bat, ez da, inongo bitartekaririk ez dagokion zerbait hartzeko. Zelako kasuetan biak egoten dira. Espekulazio eta bitartekariak. Eta gutxienez, hor daukagu, esan beharrekoa. Eta aurrekontu hauetan noski, larrarako bidegorria ere jarri genuen mahai gainean, ez da? Hau da, EH Bilduk batzorde zein osoko bilkuretan betidanik defendatu izan duen eta bultzatu izan duen ekimen bat. Eta hor, hasierako osoko bilkuretan Izaskunek hartu zuen hitza eta Izaskunek aipatu zuen zein zen egungo planteamentua eta hori ere aurrera doa. Eta zentzu horretan, ondo. Ez dira gauza gutxi, aipatu ditugunak. Ez dira gauza gutxi. Baina agerian geratu dira baita alderdien arteko desberdintasunak. Ez da baiezkoa bakarrik aipatu behar, baizik eta ezeskoa edo lortu ez dena. Nahiago dut lortu ez dena esatea, agian etorkizun baten lortu daiteke. Azkenean, egin dezagun agintaldi honen azkenengo aurrekontuen inguruko eztabaida klabe positiboan. Lehenik eta behin, komentatu genion udal gobernuari, Eusko Alderdi Jeltzaleari konkretuan, udal karpa bat
erosteko aukera ikusten genuela. Zergatik, zornotzak aktibitate kultural eta gizarte aktibitate asko ukiten ditu urtean zehar. Eta baliteke batzutan espazio aldetik ere labur geratzea. Karpa horrek malgutasuna ematen du non nahi edo jartzeko eta zerbait egiteko karpa horrenpean. Guk ezinbidezko jotzen genuen, eta ikusi genuen horrez geundela erabat ados, eta orduan udalkarpa hori momentuz hor geratzen da, datorren urtean berri hori eskatu beharko dugu. Bigarrenik, urtero bezala, alkate liberatu hautazko kargu eta zeinogotzien soldatek egiten berakada. Eskatu genuen, 9 emendakinen bidez, gizarte larrialdietarako partidetara bideratuz. Berakada urtero eskatzen dugu, emendakinetan, eta momentu konkretu batzuetan iruditzen zaizkigun behar izanetara bideratzen dugu. Kasu honetan, larrialdietara bideratu dugu zergaitik, aurrekontu aldetik transferentziak egin behar izan dira urtengoan, partido horretara, eta orduan guk ere esan genuen, transferentzia bat egin aurretik, egin dezagun ja aurrekontua behar bezala, edo behintzat, zaindu dezagun aurrekontua zentzu horretan. Eta, bederatzi emendakin horien dirua horretara bideratzea. Eta azkenik, ez geunden ados ezta, Urgosoko polikiroldegiarekin. Guk eskatu genuena, proiektua geldiaraztea zen. Ez proiektua esabatzea gure plangintzatik, ez baizik eta geldiaraztea. Hau da, gelditu eta hausnartu. Gelditu eta hausnartu. Zergaitik? Alde batetik argi utziko dugu. Ez gaude polikiroldegi horren kontra, ez da kirol instalakuntza eta eskaintza areagotzaren kontra. EH Bildu ez dago horren kontra, baina EH Bildu zer ikusten du. Honako hau, aurkeztu zenean, hauteskunde kanpaina batean aurkeztu zen, eta ondo deritzogu, hau da, alderdi bakoitzak hauteskunde kanpainan bere proposamena dakar. Guk ere gureak izan genituen, eta kitxo. Baina gero ikusi genuena zer zan, hau da, horren ondoren, ez genuen herriaren behar izanen azterketa bat ikusi. Eta eskatu genuen. Eta batzordetan eskatu izan dugu. Zergaitik, ez dugulako nahi, polikiroldegi hori txiki garatzea. Edo polikiroldegi horren zerbitzuak labur geratzea, edo zerbitzu gehiago behar izatea, eta gero berriro ere birplantea betu behar izatea, mendik eta 3 urtera. Edo 2, edo N urtera. Hau da, azkenean kontu hartu behar gara, herri honek azken urteotan izan duen askundearen nabari esan dela. Eta seguruenik populazioan askunde nabariago izango du ondoren urteetan. Orduan, hori kontutan hartuz, behar izanen azterketa horren gabezian zalantza handiak dauzkagu egun dagoen moduan Urgoso polikiroldegiak izan dezaken bideragarritasunaren inguruan. Agian baliteke gero egitea eta, perfecto, behar izanak estaltzea, baina gure beldura da behar izanen azterketa gabe labur geratzea. Eta, klaro, ezin dugu proiektu hau babestu. Badauzkagulako aurrekariak. Hau da, Larrako polikiroldegiaren berriztatzea bukatu zenean ere, hor kexa batzuk egon ziren, nola txiki geratu zen hainbat esparrutan. Hau da, ez dugu gauza bera gertatzerik nahi. Kokaeraren inguruan ere, gure zalantzak genituen hasieratik, ez da, azkenean zer daukagu? Larra hor daukagu, Betarragane hor daukagu, Jauregi Zahar barkatu hor daukagu, hau da, azkenean multilokalizatuta daukagu. Zergaitik ez dugu guztia toki baten lokalizatzen eta kirol hiri bat egiten, gure herrian. Hori ere beste planteamendu bat izan ziteken, hau da, zentralizatzea kirol eskaintza guztia gune batean. Horretarako, oraindik ere, nik uste dut gaitasuna izan genezakela, baina, momentu honetan multilokalizatzen baldin badugu kirola, azkenan larregi diseminatzen dugu. Eta gune desberdinen arteko sinergiak askoz ere zailagoak dira lortzea. Eskaintza guztiak toki batean jartzen badituzu sinergiak askoz ere azkarrago sortzen dira. Eta hor probak dauzkagu batez ere industria munduan, parke teknologikoekin edo boroan daukagun azpigiturekin. Zenbat eta gertuago egon, askoz ere sinergia gehiago sortzen dira enpresen artean. Gauza bera gertatu daiteke kirol instalakuntzen artean. Zenbat eta gertuago egon, orduan eta sinergia gehiago sortzen dira.
Baudela eta ezin dugu aurrekontu honen alde bozkatu kontra baizik. Batez ere, kontutan hartuta Urgosoko polikiroldegiak diru asko daukala hor bere aurrekontuan urte honetarako eta hurrengorako. Eta horrek, nola esan, kezka handia sortzen digu. Badakigu ez direla guztien aurrekontuak, hemen planteatzen direnak. Ez direla bakoitzaren aurrekontuak, norberak nahiko lituzken aurrekontuak, baina badakigu baita Urgosokoa guretzat hor kontutan hartu beharreko zerbait dela. Hala ere, berrio diogu, eskerrik asko Euskal Alderdi Jeltzaleari erakutsitako prestutasunagatik, eta, hurrengo agintaldietan ere horrela izatea, eta negoziaketak naiz eta desadostasunak agerian egon, adeikorrak izatea. Eskerrik asko, Urko. Alba, zure daitza. Egunon, gu eskerrak ematea teknikariei eta batez be Kristinari eta Gotzoneri beti dauzela prest galderak erantzuteko eta dana saltzeko, eta eskerrik asko. 2015ko ekainaren 13an, Amorebieta-Etxanoko kudeatze eredua aldatu nahi zuten Zornotzar talde baten mezuarekin iritzi ginen udaletxera. Hemen aurkeztu ginen, politika era positiboa egiteko asmoagaz, logikaz aurrera ataratzea espero genituen ekimenak aurkeztuz. Oposizio konstruktibo bat egiteko asmoagaz. Legegintzaldi hasieran esan genuen moduan, bokazio sozial eta progresista zuen taldea ginen, eta halakoak izango ziren gure proposamenak be. Rofaren aldaketa, udaletxearen kontuak aztertuko zituen kanpoko ikuskaritza independientea, komisioen ateak auzokoei zabaltzea, etxebizitza hutsak zerrendatzea eta beharrak aztertzea, alokairu soziala, enplegu politikak sustatzea, udala auzoetara hurbiltzea, bideragarritasuna aztertzea eta obra handien kontrola, gastuaren erabilgarritasuna eta funtzionaltasuna aurreikusita. Eraikinei garrantzia eman ordez edukietan zentratzea. Hauek izan ziren gure lehenengo eskakizun batzuk. Lehen aurrekontuetatik proposamen serioak eta bideragarriak egin genituela uste dugu. Aurrekontuari egokituz. Gobernuko taldeari batzar batean esan genien bezala, dirua esela zuaitzetan hasten bagenekien. Errealitatea bizi genuen eta errealitateri egokituz proposamenak egin eta negoziatu ditugu aurreko 3 urteetan, abstentzioa bozkatuz urte batean. Gobernu taldearen lanari konfidantza botu bat eskainiz. Abstenitu eta 2 hilabete geroago, konfidantza hori mespresatuz, €1.000.000 obra aurkeztu zitzaigun San Miguel kalean. Negozazioetan eskutuan mantendu zena eta aurkeztuz gero, gure botu aldatuko zuena ziurrenik. Berriro, herriko erdiguneko kale batek gastua kontzentratzen zuen. Gure kontuen arabera, 2016 metroko obra honek, 216 metroko obra honek, 6 milioi euroko kostua izango luke kilometro bakoitzeko. Ideia bat egiteko, 315 kilometro dituen Tangerretik Kasalbankara eginiko abiadura handiko trenaren presioaren baliokidea. Argitasun falta horrek markatu zuen gure hurrengo urtea. Zintzotasunez, ez dugu uste opakotasun hori merezi izan genuela. Abstentzio hori bozkatzeko gai sinpleak eta konplexuagoak proposatu genituen. Hala nola, Kondor poligonoaren izen aldaketa, eraikin publikoetarako desfibriladoreak, auzoetako mugikortasuna eta irrigarritasuna hobetzeko asmoarekin, elementu mekanikoak sustatzea, komunikazio eredua aldatzeko, herritarrei zuzendutako udal aldizkari baten argitalpena, kirolista bekuntzak, zebrabiden argitazpena, azpikontratatutakoen baldintzen hobetzea, edo larrara doan bidegorria, azpiegitura oso eskatua gura asanbladan, arrazoizko presioan eta segurtasuna bermatuz eta zikloplan baten barruan. Hautzagan edo genbarrenako bidegorrien akatzetatik ikasiz eta eragile guztien adostasunagaz. Proposamen horietako batzuk onartu egin ziren, naiz eta materializazioa oraindik ere ez den eman. Hala ere, gaur bozkatzen gauden aurrekontuetako elkarrizketetan, aurrekontuetako aurreratutako olentzeroren opariak moduan, horietako proposamen asko egi bihurtzeko bidean daudela jakin izan dugu. Eta baita aurtengo inbertsio askorekin bat gatozela be. Halan dabe, guretzat estrategikoak diren proiektu asko, bete barik jarraituko dabiela badakigu. Honegaitik ezin dugu gure baiezkoa eman. Ezin diogu baiezkoa eman musika eskola edo Urgoso polikiroldegiaren kudeaketari. Guretzat ez da hau denontzat Zornotza bat eraikitzea, hau hauteskundetara begira politika egitea da, eta adibidez gu legegintzaldiko lehenengo urtetik eskatu genituen aurrekontu parte hartzaileak orain aurrera ateratzen den moduan. Alanda guztiz be, badakigu gure programako proposamen asko 2019ko kontuetan islatzen direla.
Urrengo udala hauteskundetan, izaera soziala eta progresista duen eskerreko ordezkaritza politikoa izatea be espero dugu. Eta honekin, gure ekimenaren jaiozen helburuarekin jarraituko dugu. Ikuspuntu horretatik, ez dugu nahi etorkizuneko ordezkaritza honi, gure proiektuei ezetza eman geniola esan dezala norbaitek. Eta konfrontazio senatoki bat sortu ahal izan dugu ezetza bozkatzeko, ze ekimenaren asanbladan hori zen sentimendua. Baina posizio korbildu doguz eta koherentzia mantentzea erabaki dugu, horrela gure ekimenaren balioak eta misioa babestuko doguz. Aurrekontu hauetan abstentzioa bozkatuko dugu, etorkizuneko korporazioan indar programatiko guztiarekin lan egiteko asmotan. Eskerrik asko. Bai, Alba, eskerrik asko. Alicia, suposatzen duzu peitxa gure duzula, ezta? Bai. Sí, eskerrik asko, egunon. Vale. Como no puede ser de otro modo, dar las gracias, como siempre, como cada año, durante todo el año, a técnicos, trabajadores. Eskerrik asko, porque siempre estáis ahí. Es un gusto contar con vosotros. Vale. El Partido Socialista aprobará estos presupuestos, los últimos de esta legislatura, por nuestro compromiso con cada vecino y cada vecina de nuestro municipio, pues ellos son el epicentro de nuestras políticas. Desde el Partido Socialista siempre hemos apostado por un municipio amable, sostenible y accesible. Estos presupuestos son buenos para nuestro pueblo, por lo tanto, buenos para el Partido Socialista. Hace algo menos de 4 años nos presentamos con un programa y hoy podemos decir que con solo una concejal hemos cumplido la mayor parte de dicho programa. Nosotros venimos al ayuntamiento para mejorar la vida de nuestros ciudadanos y ciudadanas. Esa es nuestra vocación y son nuestras ideas. Cuando miramos el presupuesto y vemos que para cultura, euskera y deporte se destinan más de 6 millones de euros, para acción social e igualdad son 3.289.490 euros, educación 483.873 euros, en inversiones son cerca de 5 millones y entre estas inversiones están el Bidegorri-Larrea, reforma del Centro Nafarroa, Legarreboi, Polideportivo de Urgoso, plan ciclable, tercera fase de la urbanización de Ogenbarrena. Se puede estar en desacuerdo con algunas de estas propuestas, pero sinceramente se nos hace difícil pensar que se pueda votar en contra de estos presupuestos. El Partido Socialista, además de estar de acuerdo con estas inversiones, hemos propuesto al equipo de gobierno que se incluyera la urbanización de Legarrebi con una partida de 600.000 euros, la tercera fase de Ogenbarrena con 100.000 euros, que se continúe con la ayuda al alquiler para jóvenes con 50.000 euros, más la cantidad no gastada en el actual presupuesto. Además, hemos asumido propuestas presentadas en los presupuestos participativos, como son lavadero de bicicletas, ampliación de gimnasio del Polideportivo Larrea, nueva zona de juego en Zubipunte. Los partidos aquí representados pueden decir que muchas de estas inversiones también están en su programa. La diferencia es que el Partido Socialista lo va a hacer posible de la única manera que se puede llevar adelante, y es aprobando estos presupuestos. Nosotras seguiremos trabajando por y para los ciudadanos y ciudadanas de Zornotza. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia. Baten batik itxik eskatuko dau. Zuek Iker. Ia argitze aldera. Igualenan oso argi esan batzordean eta aurrekontu parte hartzaileetan hasik erabaten ezarri izan kopurua bai izan zian 275.000 euro eta azkenean honek azalduiko 5 proiektuek dekien doikuntza 375.000 da, ez da 375 behatziren, pero langa gainditu da, ez da zera bez. Landa guzti, badagoz beste proiektu batzuk egon direnak asko azaldu zirena batzuk eta ez datzuk itxoia, adibidez Bidegorri asko hartu zen herritarren proposamenetan, Legarrebio azaldu izan, Ganeko piztinape asko azaldu ziren proposamenetan, eta honek 3 proiektuek azaleratzerakoan gaur aurrekontuek ez dugu sekuin kontuen parte hartzaile moduen 275.000 euroko langa hori gainditu egiten ebalako bakotxak eta hori zan ezarritako baldintzetako bat. Honek 305 kontuen izango bagenduz, egongo ginateke berbetan 1.200.000 eta 160.000 euro hori buruz, aurrekontuen 149.
osterantzean uste dute azalduiko beste gai guztiek zuek alderdi bakotxagaz lan dute dagozela. Eta ez dela kontu ebez banan barriro astea, ez da. Barriro eskertu gura neuke kasu honetan bai beren beregi talde politikoak ordezkarizek izan dozuen aldarte ona, bai elkarrizketarako proposamenak helarazteko, uste dut nire kasu mintzet ez dela bardin egun osoan lanean egon eta ona berandu baten etortea eta giro ona egotea edo musturrekaz etortea, ez da. Eta horregaitik eskerrik asko eta espero hau gerora be iagotea. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Iker. Hombre, bota, zuere daitza. Bai, bukatu bakarrik esanez, herritarren parte hartzea barri horbek oraipatzea. Hau da, azkenean zalantzan jartzen da batzutania gizarte konprometitu baten aurrean gauden ala ez da. Olako gauzek frogatu dezakete, gizarteak edo herritarrek konpromiso bat izan dezaketela. Eta orduan, Ikerrek ere ja aipatu du, hainbat proiekturen artean 2 milioitik gora, edo gorako proposamenak egon daitezkela, horrek frogatzen du herritarrek daukaten indarra eta herritarrek herria hobetzeko daukaten interesa. 125 bideratzea esan dugu, baina gehiago bideratu behar da, gehiago bideratu dadila, ez da, baina argi geratzen da azkenan herriari galdetzen zaionean herriak argi erantzuten duela. Eta orduan goraipatzea herria, gora herria. Bueno, nik bukatzea aldera aurrekontuekaz, lehenengo eta behin eskerrak emon gura dutxuedaz alderdi politiko guztietako ordezkariei. Azken finean, batxarrak burutu guzuenean, giroa ezin hobea izan da, frankotasunez egin dugu danok ipini dugu maiganean deko guzan geuzak, inork ez dugu eskutau ezer, eta beraz, tonoa be olakoa izan da. Beraz, nik uste dut, eta meritoa danona da, eredugari garela, beste botxorno batzuk ikusi dugu aspaldion, eta behintzet nio arron hau zuekin, uste dut erredugarri garela. Bestetik, ezin izin da EH Bilduren abstentzioa lortu, tamalez, zehengo dugu, horrengo baten beste batzuk lortuko dute. Eskerrak emon hiri ekimenari emondako abstentzioa gaitik, eta nola ez alderdi sozialistari. Azken finean, kontuak ataratzeko, beti egon dira hor, eta beti babestu dire proiektua, aurkeztu dugun proiektua. Eta bukatzeko gauza beti izaten da, eta da, azkenien aurrekontuak ez dira Eusko Alderdi Jeltzalekoak aprobetan dizenak. Hemen alderdi guztietako proposamena jaso dira, eta urten herritarren ape bai. Beraz, inoz baino, uste dut, heterogeneagoak izan direla, eta eskerrik asko dan hori. Oin, boskatzera. Bai esko botoak, ez eskoak, eta abstentzioak. Amabigarren puntura joko dugu, azaroaren 25ko adierazpen instituzionala, emakumeenganako indarkerien kontrako nazioarteko eguna. Alicia, berdintasuneko zinegotzia, mesedez irakurri. Eskerrik asko, alkate. Día Internacional contra la Violencia hacia las Mujeres. La reparación de las víctimas pasa por darle voz a las mujeres. Con motivo del 25 de noviembre, Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra las Mujeres, queremos reiterar nuestro compromiso con la construcción de una sociedad libre de violencia machista. En línea con el marco jurídico internacional, reafirmamos el vínculo existente entre la discriminación y desigualdad por motivos de género y la violencia contra las mujeres, entendiéndola como una violación de los derechos humanos. En este contexto, queremos hacer hincapié en el derecho a la reparación de las víctimas de la violencia machista. Una reparación que implica el derecho a la verdad, a que el relato de la violencia vivida, la denuncia y la palabra de las mujeres sean legítimamente escuchadas. Todo ello con el fin de conseguir la restitución de los derechos conculcados y el reconocimiento social de los impactos de la violencia sufrida.
Cuando se sospecha o se pone en cuestión los relatos de las mujeres que viven estas violencias machistas, su palabra es infravalorada, desacreditada e incluso silenciada. Se produce entonces una doble victimización, agravando el daño sufrido por las mujeres víctimas con sentimientos de vergüenza y culpabilidad, a la vez que se justifica a los agresores. Desde las instituciones locales debemos asumir nuestra responsabilidad social y política en la construcción de una sociedad que garantice el derecho a la verdad de las víctimas. Desde Berdin Sarea, Red de Municipios Vascos por la Igualdad y contra la Violencia hacia las Mujeres, se viene trabajando en articular la respuesta municipal ante las violencias machistas, ajustada al marco del Convenio de Estambul y desarrollando prácticas locales para la reparación de las víctimas. Se hace necesario dar voz a las mujeres, autorizar a su testimonio y legitimidad a su relato de la violencia vivida. Esto significa contar con la palabra de las mujeres violentadas para reparar el daño, restaurar su libertad, para reconocerlas como supervivientes y para que puedan recuperar su sentido de dignidad y ciudadanía de pleno derecho en sus comunidades. Para ello, el Ayuntamiento de Amorebieta-Etxano se compromete a contribuir en la mejora de los servicios en aras de desarrollar una red de servicios de apoyo para garantizar la atención integral a las mujeres en su recuperación, desde el enfoque feminista de empoderamiento y reparación individual. Escuchar a las mujeres supervivientes para diseñar medidas de prevención y seguridad, poniendo en valor las estrategias de afrontamiento que permiten a las mujeres sobrevivir, protegerse y empoderarse. Acompañar a las mujeres desde los servicios de apoyo, a elaborar su propio relato de la violencia vivida, entendiéndola como mecanismo de dominación y de control construido en un sistema social patriarcal. Apoyar iniciativas colectivas, grupos de apoyo y plataformas, para que los supervivientes elaboren el relato colectivo de la violencia y reivindiquen los derechos vulnerados y la reparación debida. Apoyar los procesos de denuncia y reclamación de las víctimas, legitimando el testimonio y las necesidades expresadas por las mujeres. Realizar actos periódicos de reconocimiento público y reparación de las víctimas de violencia machista, tanto individuales como colectivas. Investigaciones para recuperar la memoria de resistencia de las mujeres. Actos de homenaje, jornadas para dar a conocer la memoria y los relatos de las mujeres, talleres de sensibilización con jóvenes, etc. Se trabajará en colaboración con los representantes del movimiento feminista, expertas y colectivos y asociaciones de mujeres víctimas, supervivientes de violencia machista. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Alicia Itxaso mesedez, irakurri euskaraz. Egunon. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna. Biktimen erreparazioak emakumeei ahotsa ematea eskatzen du. Azaroaren 25 dela eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean, indarkeria matxistatik libre egongo den gizartea eraikitzearekin dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Era berean, nazioarteko marko juridikoarekin bat, berriz azpimarratu behar dugu badagoela loturarik genero arrazoiengatiko bazterkeria eta desberdintasunaren eta emakumeen aurkako indarkeriaren artean. Azken hori, emakumeen aurkako indarkeria giza eskubideen urraketa bat bezala ulerturik. Testuinguru honetan, arreta jarri nahi dugu indarkeria matxistaren biktimek duten erreparazio eskubidean. Erreparazio horrek egiarako eskubidea dakar, alegia, bizi izandako indarkeriaren, salaketaren eta emakumeen hitzen errelatoa egiazki entzuna izatea. Horren guztiaren zedea da, hautsitako eskubideak lehen gorratzea eta pairatutako indarkeriaren inpaktuak sozialki aitortzea. Indarkeria matxista hauek, bizitzen dituzten emakumeen errelatoak zalantzan jartzen direnean, haien hitza gutxietsia izaten da, zikindua, are izilarazia. Halakoetan, biktimizazio bikoitza gertatzen da. Emakume biktimek jasandako minari lotxa eta errenduntasuna eranzten zaio. Bitartean, justifikatu egiten dira erasotzaileak. Tokiko erakundeetatik, gure egin behar dugu gizarte bat eraikitzean daukagun ardura sozial eta politikoa. Gizarte horrek biktimen egiarako eskubidea bermatuko badu. Berdinsareatik,
berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako Euskal Udalaren saretik, indarkeria matxistaren aurrean udal erantzunaren artikulazioa lantzen ari gara. Nola eta Istanbuleko hitzarmenaren markoa egokituz eta biktimen erreparaziorako toki praktika garatuz. Ezinbestikoa da ematea ahotsa emakumei, autoritatea beraien lekukotzari eta egiazkotasuna bizi izandako indarkeriari buruz egiten duten errelatuari. Horrek esan nahi du, indarkeriaz beharturiko emakumeen hitza aintzatzetzi beharra dagoela. Haien askatasuna berrezarri, hartara bizirik atara den pertsonatzat har daitezen eta beren komunitatean eskubide osoko duintasun eta herritartasun zentzua berreskura dezaten. Horretarako, Amorebide Atxaganoko udalak ondokoa gauzatzeko konpromisoa hartzen du. Zerbitzuak hobetzen lagundu. Sostengu zerbitzuzko sare bat gauzatzearekin batera, emakumei arreta osoa bermatzeko bere unera etor daitezen. Alduntze feminista eta banakako erreparazioa ikuspegi nagusi harturik. Bizirik atera diren emakumeak entzun, prebentzio eta segurtasun neurriak desinentzeko. Emakumei bizirauten eta babesten balio dieten aurre emate estrategiak balioan jarriz. Emakumeen ondoan egon. Laguntza zerbitzuetatik hasita eta bizi izandako indarkeriari buruzko beraien errelato sortzeraino. Ulertzen baita, indarkeria hori menderapen eta kontrol mekanismoa dela. Gizarte sistema patriarkalen eraikia. Ekimen kolektiboei laguntza eman, laguntza taldeak eta plataformak. Hartara bizirik irtendako emakumeek indarkeria horri buruzko errelato kolektiboa landu dezaten, eta utzitako eskubideak zein erreparazioa aldarrika ditzaten. Biktimen salaketa eta reklamazio prozesuetan laguntza eman. Emakumeek adierazitako testigantza eta beharrak egiaztatzeko. Aldiro, indarkeria masistaren biktimen aldeko aitorpen publiko eta erreparazioko ekitaldiak egin. Individualak zein kolektiboak. Emakumeen erresistentzia memoria berreskuratzeko ikerketak. Omenaldi ekitaldiak. Emakumeen memoria eta relatoa jakinarazteko jardunaldiak. Gazteekiko sentsibilizazio eta jarrak eta abar. Elkarlanean jardun mugimendu feministako ordezkariekin, adituekin eta indarkeria matxistatik bizirik irtendako emakume biktimen kolektibo eta elkarteekin. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, itxaso inolzo zer esatekorik, hurrengo puntura joko dugu. 10. puntua, abenduen 3ko adierazpen instituzionala Euskararen nazioarteko eguna. Luciano, mesedez, irakurri adierazpena. Bai, egunon. 2018ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Bizi prest. Egunero delako Euskararen aldia. Bizi prest. Alaze datorkigu Euskara bere aurtengo nazioarteko egunean, eta alaze doa etorkizunerantz. Mingainetan, pantailetan, uinetan bizi-bizi, zernetarako prest. Etxean bizi-bizi, kalean bezala. Bizi-bizi, eskolako jalastokian, ikasgelan bezala. Lantokian bizi-bizi, lagunarteko solasaldietan bezala. Bizi-bizi, osagilearen saltokian bezala. Zuzeneko harremanetan bizi-bizi, virtualetan bezala. Bizi-bizi, kirolean, liburuetan edo zineman bezala. Prest gaudelako gu, Euskal Herritar gehienok, horrei horrela izan dadin. Prest gaudelako, Euskarari gure hitzen egoak eskaintzeko. Ahotik belarrira, bihotzetik bihotzera, burutik burura, egalda dadin. Samur bezain indartxu. Dakiguna dakigula, mitxatzen ez dena baita Euskara eskaz bakarra. Prest gaude eta gogotsu, Euskara gure ahoan bizi-bizi dantza egin dezan. Gogotsu gaude eta prest, gure belarrietan, atsegin zonartzeko Euskararen soinua. Dakiguna dakigula, entzuten ez dena baita Euskara kaskar bakarra. Prest gaudelako, eta ezin gogotsuago, Euskaraz ere gero eta gehiago bizitzeko. Ingurune guztietan, eginkezun orotan, natural, bizi. Euskal hiztun horretarako egin behar dugun urratsa ez da txikia, ez erraza. Borondate aktiboa eskatzen digu. Erosokariari eskin egitea eskatzen digu. Sakon errotutako ohiturak aldatzea eskatzen digu. Kontzientzia ahalegin sendoa eskatzen digu. Euskaraz ere herritar izateko aukera egitea eskatzen digu. Eta eskatzen digu batez ere, Euskaldun izatetik Euskaldun bizitzera doan tartea gainditzeko jokaera aktiboa eta etengabea. Euskararen erabileraren egin beharreko urrats
erabakigarri hau zinez da gizarte eraldaketa zabal sakona neurri historikoa duena, guri gizartearen bilakabidean mugarri izango dena. Eta neurri horretako, aldaketa guztien antxera, adostasuna du elikagai nagusia, prestasun eta prestutasunarekin batera. Euskararen gizartea, gizartearen euskara. Adostasuna eta batasuna dira, beraz, bidea. Euskarak batura beharko duela, eskenketa, biderketa behar du, ez atiketa. Erreaginteak, gizarteak bere dinamika propiotik sorturiko erakundeak, herritar guztiok eta gutariko bakoitza deno gara aldi berean, Euskararen erabilera eraginkortasunez areagotzeak ezinbestekoa duen adostasun zibil zabalaren osagai eta eragile. Aldi berean garen bezala, haren onuradun eta bultzatzaile, bideratzaile eta babesle. Baina aktibotasuna, praktikotasuna, da adostasun horren osagarri nahitaezkoa. Aski ez delako honez gero, aldarrikapen huts limboan galtzen diren asmoa arrinditsuak plazaratzea. Atzean utzi behar dugulako, beste inor euskararen alde egin lezakenaren zain egotea. Lorgarria delako erabat, euskararen erabilera hazkundi iraunkorraren bidean jartzea, baldin eta herritar bakoitzat euskara Espainetara eramateko bere erabaki pertsonala gauzatzen badu. Hori eta ez besterik delako azken finean, gizartaren helburu kolektiboa aukera pertsonal ugariren batura. Eta egingo dugu. Munduari euskaraz ere helduz, euskararentzat belarria zein gogoa prez izanez, euskara ahoz zein idatziz bizi eskainiz. Euskarak eguneroko bizitza aberastu dezan. Eguneroko bizitzak euskara bete dezan. Elkarrenganako errespetu osoz, elkarrengandik adorea jasoz. Elkarri euskara eskainiz. Euskara bizi indarrez sendoagotuz. Bizi prez. Egunero delako euskararen aldia. Eskerrik asko, Luciano, inork zer esatekorik. Hurrengo puntura joko dugu, 14. puntua, eskariak eta galderak, eskaririk, galderarik. Bai, Alicia. Me gustaría invitar a toda la ciudadanía a participar en los actos programados por Berdintasun el día 25, así como todos los organizados por las asociaciones o plataformas feministas. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Orduen, bukatu zate emango dugu, bai. Bueno, era berean aipatzea Euskaraldiaren hasiera gaur hasten dela, 11 egunez dekogula aukera eta, bueno, agian erreflexio txikitxo bat egingo dut, oso hurbilekoa daukadan pertsona batek justo orain gutxi komunikabideetan egindako erreflexio txiki bat ere bertaratuko dut, Amets Arzaiusek aste honetan plazaratu duen reflexio bat, eta nik uste dut Euskaldun hiztunok garenak eta ama hizkuntza euskara daukagun edo garen ontzat oso adierazgarria izan dela, eta nik uste dut ni bezala herri honetan ere asko bagauzela horrelakoak, eta orduen hori bertan helarazi gure dut, eta gaur hasten den egune Euskaraldi egaz batera bat datorrelako adieraziko dut. Eta nik uste dut, Euskara erdigunean ipinten dugunean, beste enpare ipinten dugunean, orduen sortzen dela arazoa. Orduen hasi behar gara Euskaldunok garenok eta Euskal hiztunok garenak gure buruek justifikatzen edo barkamen edo arrazoi batzuk maiganean ipinten. Eta uste doanean guztiz kontrakoa izan behar dena, eta gure diskurtso, komplexuz betetako diskurtso hori ez dela gure izan behar. Gainera beti gabiz gure inguru hurbilean justifikatzen, ez bada lagun arte baten, euskera ez dakienaren aurrean gure burue justifikatzen gabizelako, barkamen eske edo dana dalako eske. Edo parlamentu baten, edo osoko bilkura baten hemen gertatu aldan moduen, edo batzorde baten gertatzen da moduen. Eta uste dut, gure buruari jarri dotzegun sama hori ez dala
ez dugula zertan ipini behar. Zezkenean, arazoa ez da gurea. Arazoa ez dakienak deko. Eta orduan nik uste dut, eta ametxek esan duen moduen, urte asko gauzela sama hori gure lepo gainean eramaten, eta hori argi adierazi gure dut bertan. Zorionez, gaur martxan ipinten den ekimen honek, ia laguntzen dozkun sama hori zehozelan 11 egunetan lasaiago erueten, eta ez dakienari edo ulertzen ez duenari edo erakusten bebai posible dela bizitza euskaraz egitea. Eta bide batez dan hori gonbidatu parte hartzera, eta nik suposatzen dut Andoni oin zeo zerbe esango dozule horren inguruen, orduen beste barik abenduaren 3 be, Euskara Egunien parte hartzeko ekimen guztietan, Aliziak aipatu duen bezala, igande honetan bat daukagu, baina abenduaren 3 beste bat. Eskerrik asko, Xabier, gauza bakarra da, ikusten dut da langileak igo direla, eta, oin argazki bat atarako dugula, Euskaraldiko txapagaz, eta, argazki poli bat ataratzen dugun, eta ia lortzen dugun, 11 egunetan kontzientziatzea, eta gure hizkuntza gehiago entzuteak alien, batipate hori da falta jakuna, eta, animo dan hori, eta eskerrik asko dan hori.